Arratsaldeon, berriro ere Maite. Pixka bat, zeu eitzakoa izan da, eta badaukezu esatea nolakoa zen edo nola gogoratzen dezun gerra horreko eitza. Eta ez dakit, euskeraren harira ere, ze oroitzapen dituzun eitzako kaleetan, eskolan, eta agian ere nahi baduzu, gerra ondorenean ere eskolan zen denez, zer tokatu zitzaizun zuri? Kontatu nahi badiguzu? Ni gerra aurretik ikastola kolegioa zen, baina euskeraz erakusten ziuen, eta ane honitzen, ez dakizema denbora, zetio gerra hasi zanen oain dio 5 urten euskan, eta gero hilaba pasatu zen gerra, eta nahi behintzat inoketzian ez errezan, nire guraso irez, eta hilaba erderazko eskola berdina, kolegioa zen, monjatan, eta hilaba anasi ginen erderaz. Hor, kolegioa esaten dezuna, oain hemen parroki ondon, garai oain kutsa da hor. Eta hor, monjak ziren, eta nik uste, familidana horri biliginela, nire seme alabak ere bai, eta gero erderaz. Eta etzioen, obligatu nik ez dakit eiken zan, eitzan behintzat, baina hemen ikusi deun bezala, igual bildurra sartzen zuen, o dotoregok zien erderaz eitzen zuenak, eta danok erderaz eiken gendun. Nik ere bai, lagunakin betik erderaz zein dut. Hori kalen esan nahi duzu etxetik kanpora? Bai, etxetik kanpora. Eitzan, baino etxetik kanpora. Etxenez, batez ere aitaki betik euskera zein gendun. Aitona monakin, familin betik euskera zein deu. Baino kalen, dana erderea. Hemen Maiten eskubira, Maria Jesus Arrieta daukagu, kalea jaisten zanen, erderara pasatzeko joera hori edo pixka bat, lotxa pixka bat sentitzen alzan, kale euskeren da, ze esango zen nukezu? Gertura pixka, bildurri gabe mikrofonak. Oso gogorra izin zan. Euskeratik erdera oso gogorra izin zan. Ikastola, eskola jutia eta mojak dana bat euskalduna bat zeon, baino ez zoniken euskeaz, Zumarrako ezan gaina. Eta bestek erdalduna zian. Eta geho kale hartzen dagoen, burlaiten zuen, kaserua, eta gu lotxauta hortxe biltze ginean, eta hoxe. Bai, zeu berriz, Maria Jesus, eskolak edo nun jaso zen ditun? Eskola noa juntzinen? Urretxuko Karidadeko monjata. Ordu netzeon besteik. Eta zeuri gerra osten tokatu zitzaizun eskolan ibiltzea? Bai, gerra osten. Eta ordune eskolan eta izaten altzien, hola pixkate irakaslek edo profesorek eta gogorreiken altzuen euskeraz inezkeo edo? Ez gendu neken, zati bildurra gendukan, eta ez gendu neken. Eta oroitzapen horrekordotan badaukezu igual inoiz kastiguik edo euskera zeitea tio edo baten batek edo... Ez gendu neken, dana erdea zeite gendun. Ondo ero gaizki, baina erdea zein behartzan derri hor. Idea izalen zeun maixoe erdaldune. Zeun, da katarro horren, kiston ez dulet, da nik mehikuna honda, zesan ez negin, da nien guraso ez nengon, ez da osaba izioa zuzteneko gezimen gai. Izan da ententu da, izan zien, bihar hona mehiko egola horregutan zeu izalen. Eta tos esaiok, ez dule kiston ez dule, ni uste desateakoa, tos esateakoa, ez duk astintzela behagin da. Eman zien pastilla matzo jarabea gozaiz eman zien da ala pasau zan. Ni han izalen, hitz bat esan enik erderaz. Dana euskara baino, maixoe espainola, da zein. Ez zein. Eta ze gogorra izan barra dut horrek da,
erdera jakinez eta gaixo joan da, tos horrekin bakarrik Bai, da. horrek bakarrik da, emantzi ez da jarrabea, oze emantzi ez da, bueno, zendaun etxe mintzen, ja lau urtea ja horrez mintzen da. Baina hori egin da, nik egin erderaz, itzik ez nik egin mañana pasau, oantiz ayer, nola zen, egi esamerko ez da, pare izitzen horretu, egi esamerko ez da, hori hola zen, bai. Eta nola bizi izan zen orduan, Euskaldun zerretzen da bezala erdalduntzea, pentsatzen dut igual Lehazpi-aldea, Patrizioa... Bai, Lehazpi-aldun zen 19 urtegin. Baina aurretik, usago kamino egiten da ginen, da obratan, zen 3 urten pasau nitunan, usago kamino egiten da urte nazionala behan, gallego batzuk eta gallego gai eta asko torzen ziren, argin izenen, argintzaren zintzue berana, eta zein da, izbatzuk pixka bentzet, zer izbatzuk gehiteko. Eta gero Lehazpin 19 urtean zen bono, erdaldunen, dana erdaldunen, euskaldun gutxi guztien zenan. Eta zurire dokauzitzaizun burla bixaten zutea, o...? Bai, bono, entzan, normal ezan, bai, gu hiru launo juntatzen bainen, kuadrilano, sesioetan esan da erde, euskara ez da, habla cristiano, Aquí habla cristiano, aquí no, txapurreo, ez da, no, lesan gita. Holo esaten zion da, bueno. Hala, zein duzu, Schildenberg. Schildenberg. Eta bestela erderaz trake txekia diore bai? Parrek bai? Hori normala da, gaur egon egiten di hori nahi. Egiten di hori nahi. Normala, asio erreitan normala da hori. Eta Zumarra urretxua etorri zinen da, ez hitzaizun hain diferente ingo igual Legazpitik edo antzekotxu kalen erderaz, etxetan jende jakinak ineuskeraz. Bai, ez, hemen Legazpino beti euskaldun gehi onda, afizio gehi onda urretxu, ni zatu den demora bentzat. Bai, zatu den demoran. Baina nire esango zu, nire Andreek gu hiru seme hogitu, da gu erderaz handek ez, nik ez da, motiko jorrazo entzela eta erderaz, Andre esaten eta nik, euskaz ere egio, beste guztu, erra izan, haitik eta mak erderaz duk ez egitea, zuek euskaz egitea. Baina nire eta nire Andre esantzien semei hori egira. Motiko erdaldun ez basko eta erderaz egiten zuen. Zue bintzete semea Bai, inkluso mojak esantzien, nire Andreri esan behintzuen, nire urrun presente ez negona, baina semei erderaz egiteko, esan behintzuen. Esan behintzien mojatan hilizien, esemek, hiru semekan hilizien. Nei gertatzen zitana, entzun dut, bai, aurreko islarik hitzein duen bezala, eta oin hemen launek esan duen bezala ere bai. Hori dana nik ez sufritu non, ni eskolan hasi nintzen mojatan, lehenengo, 5-6 urtegin, eta gero handik hermanota pasan nintzen, eta, nire launek esan duen bezala, egie, eta sufritu egin zen, sufritu egin duen, eskola sufritu egin duen. Zati jendeek erderaz egin zuen, eta, guk nik erderaz egin non, baina nola egin non, hortzion komerie. Eta orduan launek, barra egin zien, eta orduan izurra egin zon. Orduan, nik uste non, nahi bakarrik gertatzen ziala gauz hori, baina txura honez hemen jende guztiek hori kontu hori izan dut, eta orduan, hori ez dut uste berez hori esaten jarraitzei mezi honi izati berdintzu bare. Gero, ni sentitzen nintzen, eroso sentitzen nintzen, neure auzon, han pasiotarran ingurun, hor auzortako ginegu, eta hor dana euskaraz egin genuen. Hori gurentzako gauza handi izan. Eta han euskaraz asko egin genuen, antzerki egiten dara hasi ginen. Eta, ni gazte xamarra nintzen, baina, antzerkik egiten gintzen, orduan zuzendari zehazan, Feliciano Arrieta zan. Eta pasiotar emate beti izaten genuen, talden. Eta han euskerei bultzen zigon, asko bultzen zigon, baina bultzen zigon geure eroso sentitzen ginelako, zati han oso gustura biltzen ginen. Eta orduan,
ensaiok eta bertan egin gintzen. Hori, ze urte aldea esan daiteke pixkat, mugimendu txori, horrela aipatu den hori hemen antzerkia eta ze bultan ibilik ezin den? Bueno, hori hitzeiten nahi naiz, oindala 55 bat urte edo gehiago igual. Bai, ni gazte xamarra nintzen, arten. Eta orduan, bai, ondo. Eta jendea, esaten gendun, antzerki egin behar gendula. Eta hortako ensaioetan egin gintzen. Bertan egin gintzen ensaiok. Eta egun baten gertauzikun, porterira etorri ziren Guardia Zibilek. Eta, galtu zuen, porteroi galtu ziren, han gazte batzuk norbaitzuk baltzeren. Eta porterok santzionez ez, han ez zola, han ez zebilera inor. Orduan porteroa etorri zen, gureana eta santzion hemen ez torrituk, Guardia etorrituk, eta oin saitu mintzeta zeizu irten, eta behotxe urtetzen batzu egoa, zehati horri bilko ituk. Orduan, akordatzen naiz, han atzetik, han baserri ezan atzen, eta baserri alde hartatik menditi buelta, guginen etxea. Eta, holako zak, eta gero, ensaioa egiten gendun, bakoitzek bere papela irakurtzen gendun, osea, gero antzerki egin bertzon papela irakurri, eta gero, ondoren, pasatzen ginen eszenariora, eta eszenarion, ze lan inber gendun, han egiten gendun, gehienetan zuzendara izaten ziuna, gero. Eta izaten zen Feliciano edo pasiotar bat baien duen, tarten, harek ematen zion mimika edo nola moitu behar ginen eszenarioan, da ze eskuetan nola ebalei behar gintzen, da pixka eta harek esaten zion. Eta zero kasun esango zenuke, antzerki gintzen sartuko zinela, erderaz izan balitz, edo zan espazioa... Ez noningo baina erderaz, hori da txarra, ez noningo, zati ni euskaldun nintzen, ni etxen beti euskaraz egin non. Gure etxen euskaraz beti egin zen. Eta orduan, eroso euskaraz zentzen ginen. Igual horrek urbildu erazizin duen. Han gustora biltzen nintzen. Eta, antzerki politiek izen batzuk akordatzen naiz, Xerrentzuiko bertakaria, gero osabare bat zan, ehundukate bai, ehundukate obra politi zan, ehundukatzen, gu bian nahi ginen. Bat zan Iñaki Herrita, ura zan Isteben, eta nien izen Petri. Eta gure osaba zan, Luxio Gabiria, eta persolari ere bat zan, eta harek abestu egin zuen, abesten zuen. Ehundukate derdauzkat pikupe batian, beste ehun jartzera nua lehenguen gainean, eta Istebenek entzun zion, nondik ote dizkionek, beste ehundukat. Osaba indiano bat badut Amerikan, ark bidaldiak dizkit dukatak antzikan. Eta gero Istebenek harrapa bintzion, dukatak pikupeti. Holako antzerkietan.